Kaixo denoi, gaurkoan Bionic Bay dakartzuet. Ikusten duzuen moduan, gehien erabiltzen den abilezitako bat objektuen trukatzea da. Bueno, gure pertsonaia arinago hautatutako objektu batekin trukatu dezakegu. Hemen bomba probatuko dut, bueno, ez zen ideia ona, badakit. Eta bestalde, plataforma joko arronta da. Nire gustukoa izan da, oso liraina dalako, pertsonaia oso erraz maneiatzen da, oso azkarra da, modu simplean erakusten digute nola funtzionatzen duen, eta hasi eta gutxira nahiko erraz ulertuko dugu zer eskatzen zaigun. Oro har, arriskuei aurre egin beharko diegu, eta kasu batzutan apurtxo bat pentsatzea ere beharrezkoa izango da. Uste oso moduan, itzulipurdia, gizon honek ez du minik jasaten lurraren aurka itzulipurdiak egiten dituenean, beraz, baliatzekoa da. Gainera jauziak luzatzeko balio du, eta oso baliagarri izan daiteke. Urruti dauden ertzetara heltzeko. Berriz ere trukatzearen ahalmena erabili beharko dugu, hemendik irteteko. Eta behin makina engainatuta, orain beste zati batera egingo jauzi, ikusten zuen bezala, orain pertsonaia askoz ere pisutsuagoa bezalakoa da. Eta ez dauka trukaketaren ahalmena, daukana da denbora geldotzearena. Eta horrez gain indar handi bat. Honelako aldaketek, kapitulu batetik bestera, pentsarazi zidaten ea benetan ezpada pertsonaia berdin-berdina eta antzekoak diren pertsonaia ezberdinak maneiatzen banabil, pentsatu nuen. Egia esan ez dakit, baina egia da esperientzia berazten duela. Abilezia ezberdinak edukitzea. Ikusi duzun moduan, bomba ikutu arren denbora geldotuta zegoenez, enauil. Eta orain ikusiko dugun moduan, ukabila askoz ere indartsu bat dauka orain, lehen horrekin objektuak markatzen genituen trukatzeko. Eta bukatzeko, ekarri dizudana da internet bidezko lehiaketa. Kasu hauetan, jokoak egiten duena da oinarrizko historioaren atalak modu laburrean jarri eta gutxieneko denbora bat eskatzen du. Hiru denbora helmuga egoten dira. Hemen saiatu aritu nintzen marka zaiena ere lortu arte. Eta politena da, beste jokalari batzuek ezarretako markak hor ikusten direla eta beraien mamuen arka jokatu aldugula. Izan ere, norberaren mamuaren arka ere jokatu daiteke. Beno, eta hau zen erakutsi nahi nizuena. Ondo ibili!